Kutxabankek gizarte ekintzarekin jarraitu ahal izango du, horretarako akordioa lortu baitute bart Eusko Alderdi Jeltzaleak eta Espainiako gobernuak. Madrilgo Kongresuak gaur onartuko du kutxen eta fundazioen lege berria, lege horrek erreserba funts handia edukitzera behartzen ditu banku baten 150 baino gehiago kontrolatzen duten kutxak. BBKaren kasua da hori, baina badirudi bart lortutako akordioaren bitartez, BBKak Kutxabanken duen parte hartzea murrizteko modua izango duela, gizarte ekintzari eutxia alizateko. Mario Fernández, Kutxabankeko presidentearen esanetan, akordioa zentzuzkoa da.